Kaixo, Antoni! Kaixo, bien. Zelan gabiz? Zondo. Pixkat aztoratuta, baina lanekin. Hemen gauz, elkartu gaga. Bai, aspaldiko partez torren naiz universidadera, hemen egon nintzen duela 15-20 urte, eta pixkat egin ditola, pixkat infartua sartzea berriro ere. Gainera, hemen egon zinen. Bai, hemen egon nintzen. Justu, gela hona, hau ustut, ez dudala behin ere zapaldu, gaur da lehenengo aldia, baina bai, irakasle pare bat ikusi ditu, eta bai, hori txarren, Zarezit. Zergaiteko zinen, bueno, hain zuzen filosofia ikasen nuelako, ez? Bai, hori da, bai, filosofia... Bai, ez dakit nola edo nintzen ere, filosofia ikastera, bueno, nik uste hori zen, egin nahi nun bakarra hori zen, bai, egin nahi nun bakarra egitekotan filosofia zen, eta Donostin zegoen orduan, haindik ere hemen dago, ez? Bai, bakarrik hemen, da oso oroitzapen hona dauzkat, la urte manitun hemen, da oso oroitzapen hona. Berrizetik Donostia, bai. Lehen urtean hartzen un trena, ia 2 ordu, nintzen trenean. Topoa, kristonotzakin, horitzapena da, kristonotza goizian negua batez ere, eta gero hona heldu, apartzen ari gaina lehenengo egunean hona heldu, eta lehenengo klasea izan zen logika klasea. Ekainekin? Ez dakat buruan no zen irakaslea, baina izan eragiketa matematikoak iten, logikako... Eta esan nun, hostias, donde me he metido? Ni pentsatzen nun hona etortzen ginala filosofia ikastera, ez matematika itera, zen matematika gorrotu nun, da, hostia, ikusi nunan hori lehenengo klasean lehen egunean, nun hola buruan, bueno, pero ya, gero beto, bigarren klase. Nun zaitu nahi zen. Nola? Nun zaitu nahi zen, donde me he metido esan zenuen, ez? Sí, barkatu ez dizut ulertu. Donde me he metido esan zenuen. Hemen berriro, bai, orain esan nahi zu, bai. Orain, pixkat barkatu, igual latzea baina. Filosofia, momentuan, ni ikasle oso txarra nintzen. Aurretik, bai. Batxillerra enkatu inun, jendeak ez du jakingo hau, baina errepikatu inuen. Txarra, nun jarraitzen ez nuen ikasten, denekan hori interesik, baina ia gaztetan, 15-16 eta bizkat filosofiako liburuak eta tartean irakurtzen da, horretan bai nintzen, horretan bai atentzioa jartzen nuen, da batxillerran ere filosofia ikasten, hori nota honak izaten ditu, beste guztian, beski. Tarduan esan, filosofia da nire zera, horregatik etorri nintzen. Horregatik eta barruko jakinminatik, ez? Zer da zuetzako filosofia? Niretzako da, igual oso handia botatzea da, baina niretzako da bizitzeko modu bat, bizitza ikusteko modu bat da niretzako. Eta da, oso modu simplean, hau uste du Josia Zurmendik inoiz hola esan duela, eta da, ditugun pentsamenduen gaineko pentsatzea. Zergatik hau pentsatzen dugu, zergatik hau sinisten dugu, zergatik ditugu balio hauek, zergatik politikoki olakoak gara, zergatik ditudan pulsio hauek, eta niretzako filosofia da guzti horren inguruan ariketa, pentsatzea. Nire filosofia hori da, eta bizitzeko modu bat, gauzak ikusteko modu bat, galderak, batez ere galdera, filosofoi beti izate dut, galdera eta problema asko planteatzen dituzu, eta erantzuna gutxi. Hola da, filosofia gehiago harakatzen du, galdera zuzenaren bila, zer dagoen atzean nola eraiki den egia bat, nola dituen talde edo pertsona batez sinesmen batzuek, eta hori barrutik niri bete egiten nago horrek. Hori iteak, etengabe. Ze agazo dauden, ze hauze dauden, ze
motibo daude hori dena ikertzea, ez? Bai. Niretzako, gaur egungo beti, baina gaur egungo gizartan inoiz baina motibo handiagoak daudelako horako jendarte bat eraikitzeko. Jendarte bat non gehiengo batek edo jendeak kritik edo auzitan jarriko dituen bere eguneroko sinesmenak, praktikak, eta horretan filosofiak, antropologiak beste modu batean, elkar elikatzen dira, eta bi ikuspegi desberdin edo lan ere ezberdin dira. Jende asko edago nirekin ados, baina ez da badoz? askotan esaten dut. Antropologia, filosofiaren menpekotasuna dauka, eta filosofia bakarrik joan daiteke, nik hori babesten dut, eta jendeak esaten dut, hori edagia, eta bat zergatik antropologiak oinarria filosofia da. Gai, edo ez? Ados horrekin. Bai. A ber, azerretuko zaizkigu, zu antropologa zara, eta horrekin ados baldin bazaude. Eta zuega, ados egungo. Ados nago, baina egia filosofiak ere ez da hainbeste baldintzatzen diola, baina filosofia azkenan disiplina askotatik edaten du, eta maila baten ere menpeko da. Menpeko baino nik izango nuke harreman bat, eta erlazio bat derrigorrez filosofiak azten baldin badu gizakiaren inguruko gogoeta, hori antropologia, horren utxunea dauka. Orduan, maila baten, kakotxartean menpekotasun maila txiki bat ere ez, egon daiteke, baina egia da, eta ados nago zurekin, filosofia bere kabuz. Joan daiteke, baina bere kabuz, ez dakiz zer den bere kabuz hori, bukatu dezake metafizika hutxean, eta horako ez baldin badio zientzia sozialei heltzen, eta horrekin indikatzen. Baina ados, nahi sartuko horre, ez da behiratzen. Zugada baiak, mastera zegoen, edo ez? Bai, zeuden. Ez dakit orduan hasiko ziren. Uste dut hor garai hartan nola hasi zira da. Bai. Bai, nik filosofia bukatu genuenean hemen, lagun bat eta biok Bartzelonara joan ginen, masterra egitera. Katalanez egin genuen. Bai. Filosofia y debates contemporáneos, gaur egungo debateak, eta etikaz, bioetika, oso interesgarria zen. Eta hala ere begiratu genuen, masterra kanpoan, eta orduan gaur bezala oso garestiak ziren, hori bai. Oso garestiak dira, momentu baten non, nik uste hezkuntza norkritika bat egin behar dela, ez? Momentu baten non jendearen gehiengo batek behar duen karrera inostean master bat egin, eta master askotan ez dakitzen bat dirutan egon, baina 3.000, 4.000, 5.000 euroko, ez? Eta beharrezkoa dakazu, bero, tesi ikerketa bat abiatzen nahi baldin baduzu. Nik egin nuen hori, eta gero egin nuen ere irakasle eskoletan izateko masterra nola da, kapa ere egin nuen. Bai, ez dakate balio. La pregunta del millón ez zutu, baina zergatik erabaki zenuen doktoregoa egitea. Galdera hona da. Ze orain zaila da pentsatzea, ze Andoni Urak, ze pentsatu zuen. Bukatu nuenean, egia da, zelako bide latza den. Porque tesi bat da, pentsatu tesia bukatu, eta oraindik ere amesten nuela, hurren urtetan ez nuela bukatu. Hainbeste urte zaude tesi bat egiten, eta hainbeste gora bera dituzu, sufritzen duzula, eta gero gorputzak gogorarazten dizu. Eta amesten duzu, eta ez dut bukatu, eta... Bueno, erabaki nuen gai batek
buruan ezin nuelako gai hori gultik endu, eta zen, nire ustez filosofiaren gai zentrala dena, eta da, jakintza, egia eta gure konstrukzio sozial eta politiko eta oro, erlatiboa dela, azken finean. Erlatibismoaren gaia, ez? Egiak erlatiboak dira, ez dago egia, horren fondoan zegoen hori nahi nuen arakatu. Porque intuizio batzuk nituen, eta orduan ikuste tesiak balio behar du, aportazio bat egiteko, ez? Baina intuizio batzuei, hitz batzuk jartzeko, ez? Eta ez da askotan aportazio berezi edo ideia originalik egiten, baina bai, nire kasuan nik uste nire buru argitu nuela, horretarako bali izan zitzen, gauza batzuk argitzeko. Eta hori zen nire asmoa, hasi nintzenan, eta bukatu nuenean, bukatzen duzunan ere beti izaten duzu, baina hau ez dut egin, hau ez dut ikertu, baina nahiko posigatu nintzen, hori zen asmoa, ez zen ona etortzea lan egitera, edo ez nuen nik hola pentsatu behintzat, zen nahi dut gai hau sakonean ikertu, eta horretarako aukera noren dut. Komentatu duzu normalaren bezala tesi bat egiteko garaian gogaberak izaten dituela ikasleak, amets gaiztoak, sentimenduak, emozioak, nola kudeatzen da hori egiten ari zaren bitartean? Bai, galdera hona da. Zuk asmoa dakazu, por cierto, gero egiteko? Hemen urtera egoa. Horreko ikasten jabai. Bai. Jo, kudeak eta pertsona bakoitza diferentea gara, ez? Eta bada jende bat nik uste esaten duena, egunean lan X ordu egingo ditut. Eta badaude tesi batzuk agian direnak mekanikoagoak, hau da, hipotesi bat, ez dakit, lan empiriko bat, elkarrizketa batzuk egin bat, baina nirea zen oso, nola esan, oso teorikoa. Eta orduan topatzen nire burua batzutan, ez, badakit orain zer ikertu, eta beste batzutan zen, orain ez dakit zer, nundik tiratzen dut. Eta orduan, gorabera horietan, botatzen nuen falta, nik tutore oso ona izan nuen, Begoña Carrascal nik erotu nuen bera. Oso saiatu zen, eta bendik ere, eskerrak eman dizkio musu bat ematen dugu bendik, bai. Eta behar duzu, zure burua zintzotasunez tratatu, orain behar dut deskantxo bat. Astebeteko demagun, astebeteko deskantxo bat buruari eta ideiak ordenatu, porque hori filosofian tesiak nire ustez badira pixka bat, badoaz golpeka, eta momentu baten kaleitxu batera llegatzen zara, eta ostras, galdu dut orain hemen, eta ez dakit tesi matematikako tesi bat bezala demagun, edo ez dakit, edo biologia, edo hau ikertu behar dut, ez da hain erresa, momentu baten galdu egiten da aria, oso teorikoa delako, eta hor, nik nire gomendioa da, jende izatea ondoan, entzutea tutorei, batzutan ez diogula entzuten, orduan gotortzen gara etxean, eta gaizki pasatzen da, orduan, pentsatzea, gaizki pasatzen da, baina gero berriro etorriko da. Karrera bat da, karrera luze bat, maratoi bat bezala, ez da 100 metroko karrera bat, maratoi bat, eta maratoian ere, badaude momentuak, segurazki, maratoia korritzen dagoen esaten duena, me retiro. Ez, lasai. Hartu lasai, pentsatu orain ezin duzula jarraitu ikerketarekin, baina, etorriko da momentu baten beste ideia bat, irakurri, hasi jarraitu irakurtzen beste zerbait. Nikola desataskatu nuen, niko nintzen 6 urte. Ez 6 urte. 6 urte? Bai, hasi nintzen ikerketa batekin, ez nuen ikusten horrek inora eramaten zuenik, eta 3. urtean, topatu nuen liburutegian autore bat. Liburu hartu nuen da, ostras, hau bai. Idatzi nion, tipoa estatu batuetakoa zen, idatzi nion, eta gara nintzen, bere etxean ere nintzen, duela urte bete hil egin da, ia 1 urtekin, Josef Margolis, nintzen ara, eta horrek eman zidan, ostia, orain badakat ikertzeko beste... Baina, lusatu nintzen.
Claro, sei urtera luzatu zen. pena merezi zuen. Pena merezi zuen, bai. Itxaron behar da, batzutan ez dago. Eta batzutan bideak esaten ari zaizu. Hemendik ez, gelditu. Eta gelditu zara, eta beste bide bat ikusten duzu. Bapatean gainera. Bapatean eta espero zenuen tokitik. Oila. Eta importanta da, entzutea lasai egotea, lasai egon. Askotan goaz, ez, 4 urtetan bukatu behar dut, karo. Ni hobelako, Bai, eta egia da, hau esatea erresa dela, baina gero 4 urteen ondoren bukatzen ez baduzu, pagatu inbar baduzu, zera, bizi egin behar zara. Porque aldi beran ikartzen zaudenean oso gutxi ordaintzen dena miseria bat da. Prekarietatea bateko bizitza. Karo, baldin baduzu laguntza gurasoena eta hola bizi dira gazteok gaur egun ere, imaginatzen dut, oraindik okerrago, nire garaian baino. Orduan horrek ere presio bat emate dizu bukatu inbar dut. Eta nik uste tesiak behar duela kontrakoa, lasaitasuna. Eta zuk esan duzuna, momentu baten, bidea bukatu da, lasai. Etorriko da, agertuko da beste bat, eta agertzen da. Agertzen da. Baina, aportetan zara tesia defendatu zenuen eguna. Defendatu nuen eguna? Bai, agertzen da. Nola? Bai, gainera, izan zen politaz, karo, nik gazteagotan disgustoak, gurasoi disgustoak eta emana dietu. Ikasle txarra, arraundak ez da gizer, eta nik uste, gurasoak egon etorri ziren, lagunak, garaiko neskalaguna, eta izan zen oso politia bukaeran, gurasoak ikustea, aurpegi batekin, nolabait, begira. Egin du zerbait gure zeinean zerbait egin du, ez? Nik hori ikusi nuen, pos hori, jendearengan, nik nire buruarengan, esaten, zen nik pentsatzen nuen, ez zara gai izango lako gauzatik dego, hainbeste urtez, porque lana da, eta disiplina behar da batzutan, eta ni ez naiz oso disiplinatua izan. Eta hori ikustea, ni gogoratzen dut, hemen, ustaian, kriston beroa, hemen egin genuen, hemen gaude, ondoko gela baten, eta hori, gainera gogoratzen dut, aurkeztu nuela, oso ondo atera zen, aurreko gunetan lo gutxi nuen. Eta gero jungar izan nintzela irakasleekin badakizu dagoela ritual hori gonbidatu inbar dituzula bazkaltzera gainera. Eta orduan jarraitu zuten gainera hitz egiten da, ni nahi nun tesiaz jarraitu nuen hitz egiten bazkarian. Ni etxerako nahi nun ja. Bukatu dut dia, utzi dezuen parkean, bukatu dut hau, 6 urte lasgar, utzi parkean nahi dut etxean lo egitera jun, baina oso horitzaren politia dukat. Kolaborazioak egin dituzu hainbat edabideetan, jakinen, noizean behin biltzen gara, kontseilu editoriala edo deitzen den horretaneaz nago, Lorea Agirre sartu zenetik eta oso talde ona dakate, jakin da daukagun filosofian, daukagun esparru aldizkari gutxienetako bat, potentea, maila jeitsi ez igo egin duena, urtera gainera, eta hor noizean behin kolaboratu dut, gero egunkaritan ere bai, egunkaritan pixka gehiago agian politikaz eta garaiko momentuan beti filosofiatik, Liburuak ere idatzi eta kolaboratu dituzu, oparitu didazu liburu bat, eta gero Jon enegoatzen Jimenezekin egin dituzu kolaborazioa. Bai, hor izan zen, beira, gauden karrera egiten, 3. urtean, zu orain zaten bezala, 3. urtean. Lehenengoan zaude, gaizki izan diate, hemen. Esan dieta, 3. urtean dago jeni. Demasiada confianza. Benkoa, esan dian irakasleari. 3. urtean, Jon Jimenez eta irakasle batek, Jose Azurmendik, orduan jakineko bera zen arduraduna edo liburuena. Eta lan batzuk egin genituen,
eta esan zigun, bueno, zeraitik hauek dituzue liburu baten, eta gu, harrituta, ez dakiz zenbat urte, 22, gu nola egatziko dugu. Eta hori genuen bion artean, modernidadeari buruzko liburuak, Kant, Descartes, Nietzsche, eta alako, bai, sorpresa izan zen, holako hain gazte karrera bukatu gabe, eta asko eskertzen dut Azurmendi dio gainera hori, aukera bat gazte bat ematen diozunean, Eta zuk idatzetako liburua, adibidez, oparitu idazpena, zerbaituk egabitzen duen idaztea. Bai. Hau da, Euskal Matxinada da, erabaki... Uste dut ez dagoela gure herriaren historia esken 50 urtetan, hau ez da historia liburu bat, ez du kontatzen gertatu den guztia, edo ez du esan nahi liburu historiko bat, baina egon da, batez ere, mugimendu zabal bat, herri hau saiatu izan dena altxatzen, ateratzen bere, frankismotik begira unibertsitatea hau ere zegoen, nola den eta hortik ez, herri oso bat altxatzen. Eta kontatzen du pixkat, zer zegoen mugimendu horren oinarrian, eztabaida egon ziren, 70 hamarkada, gero mundua nola aldatu den, bitartean Euskal Herrian, eta nola egokitu den mugimendu hori. Mugimendu hori, herri honen askatasunen aldekoa dena, herri hau euskalduntzaren aldekoa dena, herri hau feminista bilakatzen aldekoa den, mugimendu zabal horren inguruko liburu bat da. Pixkat horren garapena, nola sortu zen, tartean mundu eta Euskal Herria nola aldatu den, eta gu nola egokitu garen, eta horrela begira ze erronka ditugu. Da hor bai ateratzen dut pixkat nire alde filosofikoa, ze galderak plantatzen ditut, eta ere jendeak hori esan izan ditez. Galderak oso politak baina, eta erantzunak zer? Erantzunak nik ezin ditut eman. Lehen esan dugu filosofia ez dela enkarguetan erantzuna, materaz batzuk eta galdera hausnagotzea, ez? Andoni, pixka bat disiplina alde batera utzeta, guazen galdera horoko beta, guazen Andonin gana, ze musika entzuten duzu. Entzuten dut euskal musika orokorrean, hori bai, ez dakat orain jongo, baina klasiko asko entzuten dut, nire ama musika eskolako zuzendaria izan zen, Elorrion, urte luzez, eta pianoan sartu ninduen txikitatik, piano ikasi nuen, eta txikitatik enamoratu egon naiz klasikoarekin. Klasikoa esaten dudanean, klasikoa da garai historiko konkretu bat, baina, musika, orkestra musika, guzti hori ez. Eta, asko piano, Chopin eta lakoak asko ditut, saiatzen naiz jotzen bai, batzuk Roberto Pisa, batzuk besteak baino, eta hori da entzuten duena. Ez lasaitzeko, jendeak entzuten du klasikoa lasaitzeko, igual musika postmodernoa edo Ludovico egina, ez dakit nola ditzen den, nolako musika minimalista eta igual horiek lasaitzeko dira, baina klasikoa ez da lasaitzeko. Porque oso tensoa, violento izan daiteke eta romantiko, ditu Chopinen obra romantiko, baina baita ere, zelako buru hauste izan zituen da, ez da bat egera, zaila ondo entzuten bali mauzu, ez? Andoni, baina zure bizitzako tarte mugatu eta txiki horietan seguntatzen zaizu egitea zentzuria zure zaletasunak. Zaletasuna handiena, mendira gutea. Hori dakago udalai, Bai, mendira eta perretxikotan jutea baita ere. Bai, porque, eta hori uste dut, filosofo batek esaten zuen, Nietzsche uste dut zela, pentsamendu horrenak direla oinez zoazen pentsamenduak, ez? Askotan sartzen gara,
pensamientos handados, ez dakit esaten zuen. Sartzen gara despatxu baten eta saiatzen gara gogor, ideiaren bat zaidan. Da niri askotan gertatzen zait, mendira noanean, igual, astean zehar irakurri dudan guztia, edo pentsatu dudan guztian ordenatu egiten zait, edo, ez? Eta tortzen zaizkizu beste intuizio batzuk, mendira edo oinez, edo kalean zaudenean, edo parke baten zaudenean, berdin zait. Parke baten eserita, demagun, zabera, eserita, arbola batzuk, eta hor lasaitasunean orduan ikuste, ez? Ni behintzat errelajatu egiten naiz eta pizkat argitasun punto bat edo. Ez ideia oso originalak, ez importanteak, baina hori gustatzen zait. Bukatzeko zer mundu miserable zorionean, kutean, politean, bizigarez, zure kezkak edukiko dituzu normala denezela, zeintzuk izan daitezke loakentzen dizuten mamu horiek. Ni mamu handiena jendearekin dela. Arrisku, edo ez dakit nola esan, ikusten dut, gainera batzutan oso optimista naiz eta beste batzutan pesimista, badakit, oso gaizki ordela gauza asko, baina mamuan jendearekin daukat, jendeak eta ni sartzen naiz hor barruan, zelako errestasunakin daukagun ondokoa ez ikusteko, ondokoa zapaltzeko, gora begiratu beharrean bera begiratzeko, arrudunari begiratu beharrean nire azpian dagoenari errua botatzeko, eta bildurra ere nigatik eta hori jendeagatik hori ere privilegioak dauzkagunean, eta nola bizi garen nola besteon zapalkuntzak eta ez ikusteko gaitasun hori. Horrek pixka mamu hori horrek ere jaten hau, askotan zaiatzen naiz empatiatik edo, esaten ez dakit, beste batek dituen arazoak ulertzen nik ditudanetatik, eta horrek ero, ez dakit, noski, kezka Euskal Herriarekin, Euskararekin, kezka handia, eta euskararekin, zuka dibize kezka dituzuela. Pixka politikoa magoru, baina ez politiko bide. Batez ere euskara galtzea. Euskara hizkuntza modua galtzea erabilera ez eta iristea puntu batera nun euskara ez den entzungo eskaleak ez etxean edozen tokita, hori da nire kezkariek. Hainien esangarrietako baina begiratu zure egoeratik nire egoera pela. Nire zoriontsuana nire zenbezela eta punto. Euskara da nire kezketako bat. Zor bat egiten dugu. Ea, obeltzen dugu. Esitagoa, filosofiko be, antropologiko be, filologiko be, edo bizitza ikuspuntu. Hor, gauza bat, eta hori hobetzeko, hemen gaude, hemengo ikasle eta saiatzea eta hartzea politikoki ardura euskeraz idazteko, euskeraz egiteko tesiak, ez? Horrek balio dialaka, gauza txikia diala, baina autu hori egiten dugunean gazteleraz publikatzeko, herri baten arimaren hizkuntza horri ari gara bere biziraupenaren kontrako ekintza bat egiten. Mila esker momentua oparitzea gati benetan. Eskerrik asko zuri. Plazer bat. Bilaleko diago musuetako guga ikuslei. Bueno, musu bat. Agur. Agur.